Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera, gaur gurekin platoan izango ditugu alde batetik Nafarroako torturaren saretik Jorge Txokarro eta beste aldetik Nafarroako osasun plataformatik Lazaro Elizalde. Baina orain has gaitezen betiko edukiekin. Gaur 2022ko otsailaren 18 da, ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur bezalako egun batean, baina 1929 urtean, Troskik asilo politikoa eskatu zuen Frantzian eta Alemanian, Turkiako bisadoa maiatzaren batean kadukatuko zitzaiolako. Urte batzuk beranduago, 1933an, Yoko Ono Japoniar konpositore eta abeslaria, John Lennonen alarguna eta Fluxus korrontearen bultzatzaile nagusitako bat jaio zen. Egun berean, baina 1981 urtean, Leopoldo Calvo Sotelok Espainian Naton sartzeko proposamena egin zuen. Bukatzeko, gaur bezalako egun batean, baina 2002 urtean, Europa Arcelor taldea siderurgiako munduko talde garrantzitsuenetako bat burtsan kotizatzen hasi zen. Ikus ditzagun gaurko albisteen lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur otsailaren 18 da, ostirala, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroko ospitalek normaltasuna berreskuratu dute beren jardueran eta koronavirus eremua murriztu dute okupazio datuek hobera egin dutelako. Nafarroko enplegu zerbitzu 33 handitu da ondoren kontratatzeko konpromiso duten prestakuntza ikastaroa finantzatzeko aurrekontua. Esnaola konseilariak 28. Ipar-Eskiko kanpainako parte hartzaileek bisitatu ditu Belagoan. Nafarroko ospital publikoek seinaleak berritu dituzte keri gabeko guneak direla gogorarazteko. Ordezkapena Nafarroko gobernuko komunikazioko eta erakundekiko harremanetako zuzendaritza nagusian, Miguel Moreno Ariztegi proposatu dute zuzendari nagusi berria. Memoriaren Nafarroko Institutuak Gerra Zibileko emakume borrokalariei buruzko ikerketa proiektu baten parte hartuko du, emakume horietako batzuk Nafarrak baitziren. Iruñako udalak Zibibox Sanduzela aurrean dagoen Gortari doktorearen plazako pergolan dagoen instalazio fotovoltaikoa abian jarriko du. Iruñako udalak 60.000 euro bideratuko ditu hiriko ekintzaile gazte eta ausartendako. Laster hasiko da ikastetxetako aurrematrikulazio kanpaina dela eta D ereduan izen emateko deialdia bateratua luzatu dute Sortzenek Nafarroko ikastolen elkarteak eta Nafarroko ikastetxetako zuzendarien elkarteak. Errepasatu dezagun asteburu honetako agenda. Gaur otsailaren 18an, ostirala arratsaldeko 7 Katakraken irakurle taldea bilduko da Silvia Federitzen kapitalismo eta emakumeen aurkako indarkeria liburuari buruz hitz egiteko. Bestalde arratsaldeko 8 elkartasun kontzertua Zentral Kafe Antzokian zaporeak antolatuta. Ordu berdinan, baina Tarrabiako kulturretxean korrontzi taldearen kontzertua. Bestalde arratsaldeko 8 ere, Brigadeloko Roten 13 Delio Krim eta La Inquisizionen kontzertuak Totem Aretoan. Ostiralarekin bukatzeko Utxun txalaparta talearen eskutik ikuskizuna Noaingo kulturretxean. Otsailaren 19an larunbata, bertso jasa bateko jolasa, 8 eta 12 urte bitarteko haurrentzako bertso tailerra goizeko 11etan Txantreako salestarretan. Horrez gain Urkoa Paolazaren eskutik Infermunuan lanean hitzaldia plazara gizarte zentro autogestionatuan. Bestalde egun berdinan, baina arratsaldeko 5etan Atarrabeako kulturretxean Urrak eta lapurrak bigarren helburua parkea salbatzea haurrentzako zinea. Arratsaldeko 5etan ere, baina Barainaingo kulturretxean Kantu kolore Pedro Krokodiloa musikala ikusgai. Bukatzeko larunbatean arratsaldeko 8etan Untza eta Arroba Estesa Burlatako kulturretxeko antzokian.
Agendarekin bukatzeko igandean, otsailaren 20an, Sarrigurengo Institutuko gimnasioan txusetatxu antzerkia ikusgai. Aztertu ditzagun orain gaurko egunkarietako azalak. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Lerroburu nagusiak dioenez, Casado eta Díaz Ayusoren arteko gerra hasi da konplot ustelkeria eta espioitza salaketekin. Beherago argazki batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak, kazetaritza puri-purian. Izan ere egunkariak dioenez, Bragnovik sariak David Beriainen konpromisoa aitortu du. Horretaz gain egunkariak azpimarratu du, ospitaleek pultsua berreskuratu dutela, 2 hilabetean 215 ebakuntza atzeratu ondoren. Bestalde, Diario de Noticiaseko hartarazi du, Nafarroak baja eragin duten 9.925 istripu erregistratu dituela 2021ean 15,7 gehiago. Gainera, ondoko lerroburuak horrela dio, UPNek euskararen polarizazioara jo du barne krisi betean. Honen azpian egunkariak jakinarazi du esportazioak 7,5 hazi direla Nafarroan 2020ko alderantzizkoaren ondoren. Honen azpian bukatzeko kirolari dagokionez alde batetik 25.000 ikasle inguruk iraupen eskiko kanpainan parte hartuko dutela adierazi du egunkariak, eta bestetik Tximi Abila klubari jakinarazi diola kontratua berritzeko asmoa duela nabarmendu du egunkariak. Orain Diario de Navarrara pasako gara. Egunkari honen lerroburu nagusiak dioenez, Ayuso eta Casadoren arteko aurrez aurreko gerrak PP urratu du. Honen azpian argazki batek lagunduta horrela dio lerroburuak, tentsio maksimoa Ukrainian. Beherago egunkariak gorriz nabarmendu du, Navarra Sumak eta PSNek ikaslei gutxieneko euskara eskatzea saihestu duela. Goiko aldera itzulita Grisez azpimarratutako lerroburuetako lehendabizikoak dioenez, unibertsitateak David Beriain omendu egin du. Bigarrenak ordea errege ekarte ederren dominak Iruñean emango dituztela dio. Eta hirugarrenak bukatzeko Osasunak Tximiren eta Arrasateren berritzeak bideratu dituela dio. Gararekin jarraituko dugu orain. Azalaren lerroburu nagusiak dioenez, erabat arbuiatu da estatuko biktimen legearen aurkako polizia azpikeria. Bestalde ondoko lerroburuak horrela dio, EAJ eta PSEren atzera pausoa mozal legearen salaketa. Honen ondoan egunkariak Usue Barkosen aipua azpimarratu du eta horrela dio. PSN-erekiko konfiantza hautsi eginda eta berriz lortzeko pausoak eman beharko dira. Atristain kalean giza eskubideen Europako auzitegiaren akatsaren ondoren. Honen azpian erreportaje baten izenburuak horrela dio. Ayuso Casadorekin hautsi du eta PPek su hartu du. Bukatzeko egunkariak Alberto Matxainen analisian nabarmendu du eta horrela dio izenburuak. M15ak aldatu ezin izan zuena. Berria egunkaria aztertuko dugu orain. Lerroburu nagusiak dioenez, Nafarroan euskarazko harta telematiko publikoa onartu dute bermerik ezarri gabe. Ondoan, Maria Blanco biologo molekularraren argazkiarekin batera, bere aipua nabarmendu du eta horrela dio. Minbizian erraza zen guztia egin dugu, zaila denorik geratzen da orain. Bestalde egunkariak azpimarratu du, Frantzia Malin dituen militarrak ateratzen hasiko dela 9 urtez esku hartu ondoren. Beherago Garbine Manterolaren aipua nabarmendu du egunkariak eta horrela dio. Energia nuklearraren eta gasaren auzian arrazoi politikoak gailendu dira. Ezkerraldeko lerroburuak ordea, argazki batek lagunduta horrela dio. Beste 2 aste ekarpenentzat. Honen azpian beste argazki batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak. Euskal presoak Atristain aske gorenak ebatzi arte. Eskuineko aldean egunkaria Juan Jola Sagarraren aipua nabarmendu du eta horrela dio.
Euskal gizarteak gatazkari buruzko gero eta galdera gutxiago egiten dizkio bere buruari. Bukatzeko berriak nabarmendu du anoetan erabakiko dela Europako Ligako kanporaketa. Euskal Herria irratia bukatzeko. Lerroburu nagusia Greenpeaceko Lorea Flores kidearen aipoa da eta horrela dio. Gure aurkako salaketa jarri aitzina derrigorrezko pausua da adiskidetze saioa. Bestalde, PSN geroa bai EH Bildu kalduguk eta tokiko finantzaketa berriari ezkerrak. Bestalde, PSN geroa bai EH Bildu kalduguk eta ezkerrak tokiko finantzaketa berriari 18 zuzenketa aurkeztu dizkiotela jakinarazi du irratiak. Bukatzeko AEBek Nafarroako gobernuari Aroztegiko proiektua baliogabetzeko eskatu diola azpimarratu du. Ikus dezagun orain gaurko, biharko eta iganderako eguraldiaren iragarpena zein den. Ostiralean fronte batek aldaketa ekarriko digu arratsaldean, baina hori baino lehen goiza eguzkitsua izango da denean eta temperatura maximoek 15 gradu zentigraduren muga gaindituko dute. Arratsaldean fronteak Euskal Herria zeharkatuko du eta horrekin batera haizeak ipar-mendebaldera egingo du zakarrantzean, zerua lainotu egingo da ipar-isurialdean eta mendebaldean eta euritara joko du. Gainera nabarmen freskatuko du eta elur kuota gauean 1000 eta 1200 metro ingurura jaitsiko da. Ekialdean eta Nafarroa hegoaldean egunaren amaiera arte ez dute aldaketa nabarituko. Larunbatean giroa hotza eta desatsegina izango da bereziki goizean. Egunaren lehen partean zeroa nahiko lainotua egongo da eta euria egingo du. Elur kota baliteke 800 eta 1000 metro inguruan egotea. Arratsaletik aurrera hodeitza ez da intrinkoa izango, temperaturak nabarmen egingo du behera eta leku gehienetan ez dira 10 gradu zentigraduak gaindituko. Gainera ipar-mendebaldeko haize biziarekin sentsazio termikoa hotzagoa izango da. Egunaren amaieran izotza egin lezake barnealdeko leku batzuetan. Igandean hodei ugari izango dugu iparraldean eta bereziki ipar-ekialdean. Bertan ez da baztertzen tantaren bat edo beste botatzea. Nafarroa hegoaldean ordea giroa eguzkitsua izango da. Mendebal osagaiko haizea ibiliko da oro har suabe eta arratsaldean ipar-mendebaldekoan nagusituko da Ebro ibarrean ziertzo bizia. Temperatura maximoak 34 gradu igoko dira, baina minimoak hotzagoak izango dira eta ez da baztertzen Arabako eta Nafarroako zenbait lekutan izotza egite egunaren hasieran. Gaurkoan, Saloako platora Jorge Txokarro etorri zaigu. Jorge Nafarroako torturaren sareko kidea da. Kaixo, Jorge, zer moduz? Kaixo, ongi. Pixkat lehen hitzein izan dugu etorri aurretia pixka nekatuta, zeren egia esan da elkarrizketak sortzen direnean maizei denbora gutxian, afera hau ez da erreza zure egunerokotasunean izateaz, ez? Baina ongi. Bai, imaginatzen dut. Ordan hori, eskerrik asko etortzeagatik. Hasteko, Nafarroako torturaren sareak pasaden larunbatean aurkezpena egin zuen, ez da Berriozarren orduan. Testuinguruan jartzeko eta lehenik eta behin, pixkat konta guztu nola sortzen da sare hau eta zergatik? Bai, sarea hasten da martxan, orain dela 2 urte pasata gutxi gora bera, berez sare bezala ekimen desberdin izan dira karriketan, eta egia da ere gero lan handia egin dela gizartearekin eta alderdi politikoekin, sindikatuekin ere bai, lan inbisibleago bada ere, baina hortikan ibilbide nahiko polita eraman izan dugu, ikusi izan dena ikusi izan da, eta
gero diskrezioz egindako lanaekin batez instituzioekin eta alderdi politikoekin, oaintxe bere fruituk ematen ari ditu, ezta. Eta orain, adibidez, aurkezpena egin zenuten hori pasa den asteburuan, orain sareak edo elkarteak ze helburu mota zehaztu ditu hemendik aurrera hori martxan jartzeko? Bai, elkarteen helburuak 3 dira. Aitortza, torturaren aitortza, erreparazioa eta ez errepikatzea. 3 ardatz horiekin ibiliko gira hemendik aurrera, oraintxe besterik ez oinarria ari gara jartzen. Eta elkartearen sorrera, otsailaren 12an aurkeztu ginen gizarten aurrean, elkarte moduan. Nik uste ematen diola gaia behar duen seriotasuna aurre egiteko, ezta. Orduan, zentzu horretan oso pozik gaude, ari da hartzen lan volumen handia, eta ari da gizartean eztabaida poliki txertatzen, ezta. Orduan, orokorrean pozik. Bai, eta pixka bat horren arira, aipatu dituzu 3 helburu, zehaztutako 3 helburu, eta hori gizartearen kontua aipatu duzula orain, adibidez, lehenengo helburua aitortza dela, ez? Aitortza lortzeko zer egin behar da, informazioa gizarteratu, hedatu eta kontzientzia sortu, edo nola ematen da lehendabiziko helburu hori? Ados. Lehenbiziko afera garrantzitsuena dena aitortza lortu ahal izateko da ikerketa, torturaren ikerketa. Aspaldik damatzagu instituzioei eskatzen ikerketa ofizial eta independiente eta zientifikoa egin behar zela. Hori izan da gure aldarrikapen nagusi, lanean gaude hortaz. Espero dezagun urran asteetan honen inguruko berri izatea. Orduan ezinbestekoa da aitortza eskatzea eta izatea aldi berean benetazko ikerketa profesional eta independiente egin gabe. Orduan, lehenbiziko pauso hori da, eta gero jakina hori ikerketa hori burutu ez gero, bere ondorioak gizartaratu beharko ditugu, jendea ikusi ahal izateko Nafarroan azken 6 hamarkadeetan benetazko errealitatea torturaren inguruan zen izan den, eta hortik hasiko ginake poliki aitortzaren papera garatzen, ezta? Errezagoa da ja gizartea ikusita halako ikerketaren ondorioz zer gertatu den herrialde honetan 6 hamarkadeetan zehar benetan onartzea hori gertatu zela, eta hortik aurrera jakina ezinbestekoa da garatzea aitortzaren afera gizartean erreparazioa sentitu ahal izateko ere. Zeren gu reparazioa ez dugu planteatzen indemnizazio ekonomiko bezala, edo ez dugu planteatzen erreparazioa justiziaren bidez, edo mendekuren bidez, edo barkamenaren bidez, edo kondenaren bidez. Gu planteatzen dugu reparazioa beste balore desberdinetan, beste parametrotan, eta batez ere etorkizunari begira nafar jendartearen vertebrazio desberdina, balore desberdinetan oinarritu ahal izateko. Hasteko lehenik eta behin, dokumentazio prozesu hori nola eraman duzu aurrean, lortu duzue informazioa edo nolakoa izan da ikerketa hau? Ikerketa oraindik ez da martxan jarri, pentsatzen dugu etorkizunean epe motzera horren inguruko berriak izango dugula, ari gara lanean horretaz, berez ezin dugu ezan oraindikan zerbait dagoenik ikerketa egin ahal izateko, bai elkartea egin duena izan da formulario batzuen bidez bazkideak izatea, torturako elkarteen bazkideak izatea, eta
eta horrekin lortzen duguna da errolda alden zehatzena izan ahal izateaz, ez? Behar dugu argi eta garbi jakitea albadin bada zehaztapen handiz zenbat izan garen 6 hamarkada hauetan torturatuak Nafarroan, ez? Horrek du lan handia. Herriz, auzoz, etxez, personas, residentziaz joan bartzara, eta lan hori oraindikan luzea da. Luzea da, ari gara ongi saretuta hortarako, eta ari ditugu zenbaki politak zoritxarrez jasotzen, eta lan hori noiz amaitu daiteken ez dakigu, baina ezinbestekoa da lan hori burutzea, benetazko oinarrizko datuak alden zehatzenak izateko, ez? Ezin duzu bota zenbaki bat botatzeagatik, baizik eta egin behar duzuna da zentzu horretan lan oso zehatza. Jorge, lehen aipatu duzunaren arira, erreparazioaren arira, aipatu duzu zer zentzu ez diozuen ematen erreparazio hori, orduan zein ematen diozu zuentzako, zer da erreparazioa edo zer izan behar du? Bai, erreparazioa gure ustez aitortzarekin batera doa. Lortzen dugunean benetan instituzioen aldetik eta Nafar jendartean aldetik horren ulertzea edo horren aitortza lortzen dugunean, erran dezakegu ere gure azaletan erreparazioa iritsi izan dela. Batera doaz eta ez dugu desberdintzen fase desberdinetan alde batetik aitortza eta erreparazioa, baizik eta berez aitortza ematen denean erreparazioa jasoko dugu. Egia bada ere, aitortza hasiera batean jasotzea ongi dagoela, baino ezinbestekoa da ere aitortza horren garapena ondo jakitzeko Nafar jendartean ze suposatu izan duen torturaren afera 6 hamarkadaetan zehar. Orduan, ez da bakarri aitortza deklarazio batean, baizik eta horren garapena nola egiten den eremu desberdinetan gizartean, ezta? Ondoren, hirugarren ezaugarria edo helburua, ez dakit nola esan, baina aipatu duzu, berriro ez gertatzea. Ez dakit galdera zaila izango den edo ez, baina zer egin behar da berriro gauza hauek edo ez gertatzeko edo egoera hau berriro ez emateko? Lehenengo gauza aitortza, bigarren erreparazioa eta geroxeago argi eta garbi oinarritzea gizartea beste oinarrizko baloretan. Horrek egingo lukeen ezinezkoa berriro torturaren episodioak izatea, ez? Prebentzioz jokatzea, tentu zibiltzea, guk elkarte moduan ja hemendik aurrera alditugun protokolo gehienetan parte hartuko ditugu, eta horrek emango digu, etorkizunei begira beste balore batzuk lehendik ez genitunak, zeren argi eta garbi dago, hainbat hamarkadetan bai instituzioak eta bai Nafar jendarteen gehiena torturaren aferari bertzaldera begiratu izan dio, ez dio eman aurpegia, orduan espero dezagun etorkizunean ez errepikatzearena izatea Nafarroko jendartearen oinarrizko balore desberdinak. Eta Jorge, beste elkarrizketa batean aipatu duzu, zuek hainbat alderdi politikoekin, Nafar gobernuarekin eta sindikatuekin elkarlanean aritu nahi duzuela, ez? Nola egiten da hori, nola eman alda elkarlan hori prozesu honetan? Bai, denbora amatzagu ja berez, bai instituzioarekin, bai parlamentuan eta bai alderdi politiko eta eragile desberdinekin harremanetan. Orduan orain arte burutako topaketa horietan batez ere eta garrantzitsuena izan da konfidantzaren eremua
sortu ahal izatea, torturaz mintzatzeaz askatasun osoz, beraiek ere barneratzea hainbat denboran zehar zergatik edo begiratu izan dutela beste aldera. Elementu guzti horiek mahai gainean jarri izan dira azken urte eta ardien honetan pixkat konfidantza lortu ahal izateko, ez? Eta ja konfidantzaren parametrotan argi eta garbi lana egin behar duzu batera instituzioekin, zeren aitortza lortu ahal izateko, ezinbestekoa instituzioak ere presentek izatea. Orduan, parametro horietan eman dira elkarrizketak, eta esan dezakegu poliki-poliki bere fruituak hasiko ditu ematen, eta berez, otsailaren 12an, elkartearen aurkezpenean ikusi izan genuen Nafar Gobernuko ordezkariak, ez alderdi politikoa bakarri, ez sindikatua bakarri, ez eragileak, baizik eta Nafar Gobernuko ordezkariak ekitaldian beran. Ekitaldiari buruz ari zarela orain, pixka bat hori galdetu nahi nizun, nolakoa izan zen ekitaldia, zer egin zenuten, eta adibidez ere bai jendearen harrera zein motatakoa izan zen, eta... Bai, ekitaldi izan zen xumea, lehenbiziko egin genula kontraste txiki bat, batxarra txiki bat torturatuekin, beraie pixka parte hartu ahal izateko, zalantza bota ahal izateko, guk ere elkartean aldetik pixkat zeintzu diren gure erronkak etorkizunei begira azaltzeko, geroxeago prentzaurrekoa izan eman genuen, komunikei begira batez ere, eta bukatzeko ja ekitaldi xume bat egin genuen, eta ekitaldi horretan gonbidatuak ziren arlo sindikalean eta alderdi politiko ezberdinak, Nafar Gobernua ere, eta eragile soziala parte hartu zutela, eta amaitu bezain pronto, dena joan ginen gure gauzak egitera. Izan zen egun oso polita, 160 torturatuk agertu ziren agerraldi horretara. Iluzioz beterik, aurpegietan pozak, eta aldi berean tortura utzitako aztarnaren sufrimendua zomatzen zen. Ez bai da bater errazik hortaz egotea mintzatzen eta hitz egiten gure azaletan bizi izan dugunean praktika hori, baino erran dezakegu jendea oso pozik dagoela eta berpiztu izan dela gure artean zerbait desberdina gogoekin, batez ere erronka honi aurre egiteko, ez. Oso ongi. Eta orduan, Jorge, hurrengo hilabetetarako, zein da zuen aurre ikuspena eta zer gustatuko litzaizueke gertatzea edo? Gustatuko litzaiguke ahalik eta azkarren aitortza izatea, ez? Hori bere prozesua dauka, ez? Ari gara lortzen, ikuste dugu. Mintzatzen denean da jakin badakigulako existitu izan dela. Guk nahi duguna demostratu dela tortura sistematiko izan dela, ez dira auzi batzuk zolturik bizitzan zehar gertatutakoak, baizik eta era orokorrean eman dela. Hori gure erronka bada. Eta hortarako etorkizunei begira ekimen desberdina baditugu mahaien gainean. Pentsatuta ditugu 80 udaletxeetan, torturak eman dien tokietan, mozioak sartu ahal izatea, hurrengo hilabeteetan. Ekainaren 25ean Nafar jendarteari deia egiten diogu manifestazioan parte hartu ahal izateko Iruñan. Manifestazio hori lantzen hasi garaia da. Nahi dugu oihu handia eta aldi berean isia izatea egun hortan, Iruñako karriketan. Eta nahi dugu egun horretan batez ere Nafar jendartearen babesa sentitu ahal izatea. Gero barne mailan garrantzi handia ematen diogu zaintzaren papera. Ezinbestekoa da elkartearen
barruan ere bai gure artean zaintzea, torturatu guztiak zaintzea, hortarako lan handia egiten ari gara profesionalekin, hortarako planteamendu desberdinak daude mailan gainean poliki-poliki tailerrak desberdinak edo topaketa desberdinak egin ahal izateko torturatuen artean. Ari gara asko formatzen zentzu hortan ere, eta egia esan da orokorrean poz-pozik gaude egiten ari garen lanengatik, batez ere ikusten ari garelako jendea iluzioaz eta ari dela lanean oso ongi saretuta Nafarroa osoan zehar, ez. Eta horrek ematen ditu indarrak eta oso polita da, nahiz eta gaia den dena, ez. Bai, oso ongi. Bueno, Jorge, orain elkarrizketa bukatzeko edo borobiltzeko ez, zeo zer gehitu nahi baldin baduzu, zure txanda. Bai, zerbait oso aiza. Animo, torturatu guztiei erronka honeta batzea, beldurri gabe, ari garelako urratsak ematen, eta iluzioz beteri gaudela hortarako, eta lan honen ondorioz utziko dugula Nafar gizartea beste oinarri desberdin batzuekin, beste balore desberdinekin, etorkizunei begira guen tartean hobe edo ez dakit, ongi, lasaitasunez, gorrotori gabe bizi ahal izateko. Nik horrekin gelditzen naiz eta benetan animo torturatu guztiei, zen badakit ez dela une erreza eta norbera berea badauka barruan, baina itxi daun momentua benetan erronka honi aurre egiteko. Oso ongi, honekin bukatutzat emate dut elkarrizketa. Eskerrik asko etortzagatik, zuk aipatuzun bezala, ari zaretez, lanean honekin, pixkandekagarra izan daiteke, baina horregatik eskerrik asko gurekin hitz egiteagatik. Zuei esparru emateagatik ere bai, mila esker. Oso ongi, gero arte. Bai, agur. Ikus ditzagun orain Iruñerriko udaletako albisteak. Bestalde, 2021ko abenduko uholdeek eragindako udalerrietarako aurre ikusten da, horien artean Atarrabia dago, erantsitako dokumentazioan aurki daitezkeen zenbait baldintza bete ondoren 3 udal zerga ordaintzetik salbuestea. Hasteko egoera hori gertatu den ekitaldiari dagokion lurralde kontribuzioa, uholdeek eragindako ondasun higiezinen titular diren pertsona fisiko edo juridikoentzat. Bigarren, jarduera ekonomikoen gaineko zerga eragindako jarduerari dagokionez, eta bukatzeko eraikuntza instalazio eta obren gaineko zerga, hondamendiak zergaren xede den instalazio eraikuntza eta obrari eragin dion ehunekoan. Foru agindu honetan aurre ikusten diren zerga salbuespen hauetaz baliatu nahi duten pertsona fisiko edo juridikoek eskabide bat aurkeztu beharko dute, erantsitako dokumentazioan adierazten den nahitaezko dokumentazioarekin batera, udaletxean gehienez ere, 2 hilabeteko epean foru agindu hori Nafarroako aldizkari ofizialean argitaratzen denetik kontatzen hasita. Zizur nagusia 2022ko otsailaren 14an Jongondan Zizur nagusiko alkateak eta Alesmi Mentza hirigintza zinegotziak udalerriko hiriguneak lotuko dituen bidegorriaren proiektua aurkeztu zuten. Proiektuari forma emateko proiektua 2021ean onartu zen, obra sasoi eraikuntza SL enpresari esleitu zitzaion 186.520,78 euroko zenbatekoan eta lehen fasearekin hasi da zoladurarekin eta asfaltatzearekin alegia. Lanak apirilerako amaitzea aurreikusten da, ondoren lanak bigarren fasearekin osatuko dira, ardoin dagoen bidegorriarekin lotuko da eta horrek esan nahi du Eraztunetik doan Nazional 7-015 errepiaren zatia ibilgailuentzat jeisteko noranzko bakarra izango duen bide bat izango dela.
Iruñeko udalak 60.000 euro emango dizkie 2022an beren negozio ideiak martxan jarri nahi dituzten gazte ekintzaileei. Gaur argitaratu da Naon 20 edizio betetzen dituzten diru laguntzen deialdia, 2 hamarkada dira ekimen honen bidez udalak hiriko gazte ekintzaileen ideiak eta proiektuak babesten dituela. Adintarte hori da hain zuzen ere langabeziak gehien zigortu duenetako bat, eta egoera hori handitu eginda COVID-19 krisiari lotutako enpleguaren suntsipenagatik. Horregatik udalaren informazio kanpainerako aukeratu den leloa gazteak eta ausartak da, gaurtik aurrera herritarrek bereziki gazteenek liburuskak, kartelak, sare sozialetan biralizatzeko diseinatutako edukiak eta udalaren laguntza eskatzeko oinarrizko informazioa biltzen duen ikus-entzunezko materiala aurkitu ahal izango dituzte hirian. Bestalde, Iruñeko udalak bat egingo du ostiral honetan Europaren aldeko zuhaitz bat ekimenarekin, Ekipo Europa Gazte erakundearen banderapenen eta dagoeneko Espainia osoko 675 udan, baino gehiagok bat egin duten ekimenarekin. Horri esker 36.000 zuhaitz baino gehiago landatu dira. Hiriak Quercus humilius barietateko haritz bat landatuko du hegoaldeko Txantrea parkean, Josefinen komentuaren inguruan dagoen espazio batean. Ekitaldia gaur izango da eta bertan Enrique Maia Iruñeko alkateak eta Javier Larekin Nafarroako gazte erakundearen bozeramaileak parte hartuko dute udalbatzako beste kide batzuekin batera. Bukatzeko datozen egunetan Iruñeko udalak autokontsumorako instalazio fotovoltaikoa jarriko du martxan San Jorgeko Gortari Doktorearen plazako pergolaren goiko aldean. Eguzki energia fotovoltaiko instalazio berri hau beste urrats bat da, udalak iraunkortasunaren eta ingurumenaren alde egiten duen apostuan eta plaza horretan bertan dagoen zibiboxaren mendekotasun energetikoa murriztea du helburu. Gaurkoan, Nafarroako osasun plataformatik, Lazaro Elizalde etorri zaigu platora, gurekin hitz egitera. Kaixo? Kaixo. Zer moduz zaude? Ongi, eta zuek? Bueno, ongi hementxe. Bai. Lazaro, gaurkoan osasungintza publikoa defenda ezagun lelopean, manifestazio deialdia egin duzue. Azaldu diguzu pixka bat zergatik zein da egoera oraintxe? Bueno, orain pandemiaren amaieran gaudela dirudi eta pandemia iraundu den bitartean ikusi ditugu lehen osasun publikoko sistema zituen ahuleziak areagotu egin direla, jendea atenditzeko ahulezi guzti horiek begibistan geratu dira eta jendea pixka bat deskolokatua eta baztertua geratu da, eta beste alde batetik bertako profesionalok oso gaizki pasa dugu, batzuk oso osasun mentaleko arazo batzuk, beste batzuk gainzama handi bat izan dute, eta hori dena ez da gauza berria, baina orain pandemia iraundu den bitartean ahulezi guztiak nabarmen geratu dira, eta horregatik ari gara aldarrikatzen osasun publiko sistema indartzea, berri bat egitea lehen planteatzen ziren oinarrietan gauzatuta, eta hori da azken finean oraingo aldarrikapen osoa. Eta zehazki, ze ezaugarri motak edo zuk aipatutako ze oinarri motak aldarrikatzen dituzu egoera alda dezan? Alde batetik, pentsatzen dugu lehen mailako arreta edo oinarrizko osasun laguntzan da ahulezi handien dituen lekua. Teorian, dokumentu guztiak, bai osasun departamentu guztiak, bai toki guztietan esaten da lehen arreta izan dela importanteena jendearen lehendabiziko pausua osasun sistemarekin kontaktatzeko hori duela. Eta hor, harrera egokia
arazorik gabe, oztoporik gabe izan behar duela, eta hor aurkitu behar du jendeak laguntza edozein arazoari aurre egiteko, edo baita ere tratamendua edo hori diagnostikatzeko ere, eta horrelako egoera batean sistemak baditu bi alde nagusiak, baditu alde gehiago, espezializatua eta lehen mailako arreta. Lehen mailako arreta da ahulezien dagoen betidanik, zeren eta hasieran eta dokumentu guztietan agertzen da osasun sustapena, osasuna sustatu behar dela, eta zainketetan jendeari laguntza eman behar zaiola, osasun sistemari zainketa profesionalak eta beraiek autozainketa izateko, eta hori oraingoz bermatu gabe da. Paperetan agertzen da, baina gero inoiz ez da ikusten behar diren baliabideak horri ematen zaizkionak. Gero, alde batetik pandemian zer gertatu da? Lan berriak sortu direla. Txertaketak, froga, PCR-ak, alde batetik zama hori batez ere maila hortako profesionalengan erori da, eta beste alde batetik atzeratu egin behar izan dira zenbait froga ospitaletan. Orduan jendeak ebakuntza baten zain zegoenean edo froga berri baten zain zegoenean, noren gana jo egin du, baita ere hurbilen dituen profesionalen gana. Orduan horrek zama handiago egin du, eta pandemiak behartu du baita ere, distantzia pixka bat ziurtasun aldetik, eta hortarako bilakatu dira beste modu bateko atenditzeko formak, telefono bidez edo online bidez, baina horiek alde batetik jendeak ez zen nahikoa, jendeak ez zituen horrelako gauzetarako aukerak edo formakuntza, pazientek edo jendeak osasun etxera joateko aukera zuenean, denek ez zuten edo behar den telefonoa edo behar ziren tresneriak eta horren ezagupenak, eta orduan larritu egin dire horrelako erlazioak, eta hori naiz eta osasun etxetako lanak ikaragarriak izan, jendeak ez zituen nabaritzen, oztopo bat zegolako eta ez zirelako aukerak atenditzeko aukera izateko bertan. Eta gauza guzti horiek ze oinarria dute, alde batetik, aurreko murrizketak batez ere, 2008ko murrizketak izan zirenetik, jubilatu diren profesionalak ez dira ordezkatu. Orduan, gutxitu egin da plantilla, lan zama gehiago izan du, eta gainera behar berriei aurre emateko, ez daude, guk ikusten dugu oso garbi beste behar berriak direla. Adibidez, psikologiko arazoak edo fisioterapian, jendeak ez badu hori jasan egin, noren gana joan behar du, osasun sistemara, eta askok joan behar izaten dute baliabideak dirua dutenek eremu pribatura, eta gure ustez hori eremu publikotik ere bermatu egin behar zaio jendeari. Zuk aipatu duzu duela urte batzuk, dagoeneko urteak daramatza zuela horrela, pandemiak bakarrik agerian utzi duela egoera hau, zergatik uste duzu horrelako ahulezia ematen dela osasun publikoan, zer da, finantzaketa falta edo? Bai, batez ere finantzaketa falta da, batez ere profesionalen egonkortasuna edo temporalidadea baztertu egin behar zaio eta finkotasun egin behar, landu egin behar da, eta hori ez da landu egin aspaldidanik, eta horrek zer suposatzen du, ez bakarrik profesionalentzako, eta bai hori da, ziurtasun izatea, baizik eta jendeak eskatzen du normalean, beti erizain berarekin edo famili mediku berarekin egotea, eta jendea aldatzen baldin badoa denbora guztian, hori da lehen mailako arretak izan behar duen ezaugarri bat, eta hori bermatzerik ez dago. Beste alde batetik, ikusten duguna da, eta hori abisatzen genuen, aurrekontuak onartu behar dira. Aurrekontua da momentua non erabaki politikoak eta deklarazio guztiak osasun departamentuak, gure lehendakariak esan dute, bizkortuko dutela, indartuko dutela osasun sistema. Non ikusten da hori? Gure onartu diren aurrekontuetan ez da ikusten. Ez
lehen mailako arretak duen portzentaia ez da igo, igo dira bakarrik salbuespenezko gauzak ordaintzeko, baina egonkortasuna indartzeko ez da igo, eta baita ere ikusten dugu Europako funtsak ziren teoria mitikoak etorri behar zirenak eta horrek lagungarriak izango zirela, ez dira osasun departamentua ere pasa, baizik eta berrikuntza departamentuei, eta horrekin zer egiten da funtsa horiekin? Ematen dira laborategi pribatuetara eta teknologia berriak sortzera, eta azken finean pribatu eremura joaten dira, baina ez dute indartzen, ez dute egonkortzen gure sistema publikoa, eta politika hori osotara aldatu behar dela guk uste genuen, eta sinisten bagenuen, departamentuaren lehendakaria edo gobernuaren lehendakaria, hori isladatu behar zen presupuestoetan, ez da isladatu. Eta gaurko egunean, orduan, gaur arratsaldean, zer egingo duzue manifestazio horretan edo ze ekitaldi eta ekintza motak egongo dira? Bueno, egin ditugu zenbait herrietan, zenbait auzoetan hitzaldiak, baita ere aurretik, pandemian zehar egin ditugu konzentrazioak, batez ere osasun etxeen aurrean, bai biztanleari, bai profesionalei deiak eginda, eta gaur, pentsatzen dugu, denon artean aldarrikatu behar dugula, gizarte osoak behar duen osasun sistema indartzeko. Eta baita, ikusten dugu zenbait baliabideak ari direla joaten, alde batetik kontzertutarako aurten igo dira portzentaia diru hori. Baita ere, adibidez, fisioterapia emateko ez da bertako profesionalekin egingo, baizik eta zulotxo bat eginda, eta zenbait tokietan ireki da bidea kanpotik, kanpoan dauden profesionalekin kontzertu bat egiteko. Hori nolabaiteko pribatizazio baita ere bide bat da. Eta baita ere, beste gauza batzuk ikusten dugu, kezka handia dago, oraingo egoera ikusita, diru pixka bat duten pertsonek, baita ere aseguro pribatuetara joan dira, eta horiek barnean asetzeko beharrak gutxitu egiten dute indarra, eta gure ustez berme osoa eman behar du osasun sistemak denon artean ordaintzen dugulako, eta ekitatearen aldetik hori delako gizarte osoari begira importanteena. Eta Lazaro, orain arte egin diren mobilizazioek, salaketek eta erantzunik jaso dute edo aldaketarik eragin dute? Orain ikusi duguna, hitzak nolabaiteko hitzetan aldaketa bat izan dute. Baina, klaro, hitzak dira azken finean, baina guk hitzetatik ekintzetara pasa behar dela ikusi behar dugu. Eta ikusi dugu baita ere, agintariek ikasi dutela, hizkuntza berri bat egin behar dutela, eta hartzen dute guk esaten ditugun gauzak, baina gero ekintzetan ez dugu isladatzen ikusten. Eta hitzetatik ekintzetara pasa behar dela, eta denon indarra egitearen bitartez agian lor dezakegula edo nolabait sensibilizatuko dugu erabakiak hartzen dutenak, eta ikusi behar dute gure sistemaren ahuleziak beraien esku daudela baliabidea nahiko jartzea. Eta zer espero duzue gaurko egunean? Guk alde batetik garbi dugu hori esaten dugula, oso garbi ikusten dugu denonen onerako gauza aldarrikatzen ari garela. Badira zenbait pertsona nahiko ukituta geratu direla. Batzuk bildurra diote, sozialki erlazioak izateari. Beste batzuk oso profesionalak oso nekatuak daude. Espero dugu, baita ere lortu dugu, eta horrekin oso pozik gaude, sindikatu asko baita ere gure aldarrikapenei eta gure manifestazioari laguntza ematea. Orduan, espero dugu jende kopuru bat izatea, baina baita ere ulertzen dugu ere, batzuk naiz eta osotara ados izan aldarrikatzen dugunarekin,
ez dute behar den gaitasuna kaleetan adierazteko. Eta hori ere kontutan izaten dugu, denoi nolabaiteko txundiketa edo joera egin digu pandemia honek. Eta hemendik aurrera zer, adibidez, hurrengo hilabetetan, hilabetetarako zer aurreikuspen egiten dituzue? Ez dakit, agian hitzak ekintzak bihurtuko dira, Osasun Departamentuak esaten duena ja agian ikusten ditugu, hizkuntza aldetik gauza batzuk pixka bat aldatzen ari direla. Ikusi dugu baita ere zenbait buruzagiak aldatzen ari direla. Horiek dira keinuak zerbait esan nahi du horrek, ez dakigu, ikusi behar dugu, gure aldetik egiten duguna eta laguntza emateko prest gaude alde guztietatik, baina ez dugu onartuko aldaketarik ez izana eta hitz honekin engainatzea. Gauzak aldatzen ez badira jarraituko gara, baina gure ustez gero eta jende gehiago dago gure iritziarekin. Orduan, hori agian ikusiko dute eta ikasiko dute eta aldaketak izango direlakoan gaude. Orduan, ulertu izudanez, ez badira aldaketak ematen, jarraituko duzue mobilizazioekin. Zuk benetan, Lazaro, uste duzu egoera laster aldatuko dela? Laster, zerbait aldatuko dela, iaia ziur nago, zerbait. Bestelakorik ez dagolako, eta pandemiaren espero dut alde itxusienak joan dira, baina, klaro, pandemiak ere eman dizkigu zenbait gauza ikasteko. Adibidez, zaharretxeetan ziren pertsonak ez ziren osasun aldetik ongi atendituak. Hori ere, guk aldarrikatzen dugu, osasun sistema publikoak ardura hartzea, hoiei atentzioa ematea, bestela jende hori hil eginda atentziorik gabe, baztertuak, eta zergaitik, zaharretxe gehienak Nafarroan privatizatuak daudelako eta diru gehiago, etekin gehiago ateratzeko, beraiek murriztu egiten dituzte baliabideak, eta horrek suposatzen du jende asko hiltzea. Orduan, pentsatzen dugu gizartea oso sensibilizatua dagola. Eta, arrazoia dugula ikusten dugu, eta nahi ez, agian espero behar dugu, baina guk oso garbi dugu gure bidea, eta gure bidea da, osasun sistema publiko eta ez pribatuaren aldeko joera egitea, eta alik eta jende gehiena hortan bultzatzea. Oso ongi. Orain, elkarrizketa bukatzen joateko, Lazaro, zer gehitu nahi baldin baduzu, zure txanda. Nire gustatuko litzaidake, jendeak alden einean, gaur posible baldin badu, arratsaldean Iruñako Baluarteko plazan zazpiretan agertzea, eskertuko genuke, eta hor plataforman gero eta elkarte gehiago eta gehiago mugitzen ari garenak gaudela, eta nahi baldin badu baten batek, ez dakit bere herrian hitzaldi bat edo gauzak modu hobeago, sakonago batez aldatzea, guk baita ere eskaintzen dugu, hortan parte hartzeko gai gaude, beste tokietan ari garen bezala, hortarako ere gure eskaintza dugu. Oso ongi. Honekin bukatutzat emate dute elkarrizketa, beraz eskerrik asko tortzagatik eta gurekin informazio guzti hau partekatzagatik. Bale, eskerrik asko zuei. Bai, gero arte. Aio. Lehenik eta behin esan behar da lege hau berandu iristen dela. Abuso asko gertatu ziren frankismo garaian, 80ko hamarkadan, baita duela gutxiago ere, gaur egun ere badakigu gertatzen ari direla abusoak, baina salatzen ari diren abuso asko gertatu ziren duela hainbat hamarkada. Eta esan behar dugu lehenengo gauza da berandu iristen dela legea. Honek ez du esan nahi, ez dugunik oso ongi baloratzen. Hasteko, estatu mailan
halako lege bat onartzen dugun edo onartuko dugun lehenengo erkidegoa izanen gara. Hori esanguratsua da, ez? Esan nahi du, arreta dagoela eta kezkatzen gaituen gaia dela, ez? Bestetik, bueno, iruditzen zait lege interesgarria, oso lege ona, bueno, lehenengo aldiz sartzen dituelako zentroan biktimak, haien giza eskubideak eta haien beharrak behin eta berriz izan digute, bueno, pues dira batez ere onartuak izatea, aitortuak izatea, haien minak eta haien pertsonak, eta bide horretan, bueno, pues aurrera egingo duen legea izanen da. Bueno, lehenik eta behin kontutan izan behar dugu, legea aztertzeke eta sakontzeke dagoela. Eta hortaz guk uste dugu, biktima guztiak hor itzalean egon direla, zuzen ere Elizak hartutako jarrerarekin, eta ikusten dugu nola eta nahiezkoa da lege hori aurrera ateratzea, hain zuzen ere biktimek beharreko tratua eta erreparazioa hartitzaten. Bai, behin legea onartuta, lehenik eta behin, sortu beharko da batzorde bat, eta batzorde hori izanen da kasuak aztertzen dituena, eta espero dezagun, baiezkoa eta aitortza onartzen diena biktimei. Hori haientzat, esan diguten bezala oso garrantzitsua izanen da, lehenik eta behin, ikusi nahi dutelako instituzio publikoek onartzen dutela haien sufrimendua eta haien biktima izaera nolabait, ez? Ez da aski, biktimek ere eskatu digute behin baino gehiagotan hori, egia behar dutela, justizia behar dutela, aitortza, erreparazioa. Justizia arloan hor daukagu zailtasun gehien, justizia penalean delitu gehienak guztiak ez bada, ezagutu ditugun guztiak ez bada, preskribituak daude, eta alde horretatik, ezin dira epaitu, eta gainera lege honek ezin du sartu arlo horretan, horretarako epaitegien bidea dago. Zer egin dezake gobernuak? Aholkularitza eskaini aldie biktimei, laguntza eskaini aldie biktimei, erreparazioa ere, nolabait, horretarako egonen dira diru laguntza publikoak, egian noski, batzorde horrek aitortzen denean haien biktima izaera, ere egian behintzat aurrera pausoren bat egingo dugu, naiz eta egi judiziala ez iritsi, ez? Nik ez dut argi dagoela, Nafarroako gobernuak bultzatu behar duela lege bat sakonean, eta gainera nahikoa dena, ez? Orain arte ikusi duguna, ez nahikotasuna handia nabarmentzen da. Kontutan izan behar dugu nola NUPek, Nafarroako Unibertsitate Publikoak lan egiten ari den, eta hor sakonean ari diren baitea lanean, baina gauza bat da NUPek egindakoa eta beste gauza bat da lege proiektu bat. Hortaz, guk uste dugu Nafarroako gobernu hartu behar duela bere gain ardura, eta gainera exigentzia zuzen bat egitea Elizari kolaboraziorako. Agerian gelditzen da nola Estatu Espainolean eta hortaz Hego Euskal Herrian nola Elizak ez den kolaboratzen ari, nola ez duen errasten lan hori, hau zuzen ere isilik mantendu nahi dutelako egoera hau guztia, eta hortaz lehendabiziko exigentzia beharko izateke Elizari beharreko kolaborazioa ematea. Bai, zalantzari gabe, konkordatoa onartu zen lehenengo aldiz 1953an, okerrez banago, eta gero berritu zen 1979an. Gaur egungo gizartea zorionez ez da garai horretan geneunkana, eta gaur egungo gizarteak ezin du jarraitu, arau, zahar eta zarkitu horiekin, ez? Zergatik, ongi esan duzun bezala, konkordatuari esker anonimatoa mantendu daiteke, eta hau garrantzitsua da biktimentzako eta gizartearentzako orokorrean garrantzitsua da hau desestaltzea eta jendeak jakitea nork egin zuen zer eta batez ere biktimek behar dutelako, onarpen hori. Baina horretaz gain, Elizak beste hainbat abantaila ditu konkordatuaren ondorioz. Hor daude privilegio ekonomiko eta fiskalak, hezkuntza arloan adibidez, hor dago erlijio katolikoa ematearen bete beharra, eskola publikoetan eskaintzaren abentzat, eta guk behin baino gehiagotan esan dugu, konkordatua bertan bera utzi behar dela, beste harreman mota batzuk sortu behar direla estatuen artean, demokratikoagoak, ez Frankoren garaian sortutakoak,
Baina, zoritxarrez, Madrilgo gobernuek ez dute inoiz hori egin nahi izan, ez PSOE zegoenean, ez PP zegoenean ere, baina, bueno, horren alde bultzatzen jarraitu beharko dugu bai. Hau uste dut bai, ez dago zergatikan horrelako tratu berezirik izatea edo zein elizarekin, hain zuzen ere, jendarteak eskubidea daukagulako gauza guztietaz, guztiok lege eta ardura berberak izatea, kontutan izan behar dugu zenbat privilegio dauzkan elizak eta nola horiek erabiltzen dituen baita ere, itzalean usteko hainbat eta hainbat eraso eta jazarpen hortaz, berebiziko garrantzia du estatuak eta politikak eta publikotasunak elizari indar guztiekin eskatzea eta kolaborazioa ez badu ematen, aztertzea baita ere, ze bide juridiko-politiko dauden, ematen ari ez diren kolaborazio hori hortaz, ardurari gabe ez gelditzeko. Eta noski baietz, berbegi bidatu beharko litzateke, elizarekin dauden akorde guztiak. Bale, bai, aste honetan gustatuko litzaidake hitz egitea Europako Batasunak ezarri nahi duen taxonomiari buruz. Zer da taxonomia? Zer da hitz potolo hau, ez? Taxonomia da sailkapen sistema bat, non Europako Batasunak esango duen zein energia motak diren sostengarriak, diren berdeak kakotxartean, eta horren ondorioz zein energia motek merezi duten inbertsio publikoen bitartez edo diru laguntza publikoen bitartez, bueno, pues inbertsio pribatuei laguntzea, ez? Hau oso garrantzitsua da eta guk kezkatuta gaude. Kezkatuta gaude azken sailkapen horretan lehenengo aldiz sartu direlako gaza alde batetik eta energia nuklearra bestetik. Gazarekin badakigu arazo gehiago dagoela, badakigu zaila dela energia termikoa gazi gabe bermatzea momentu honetan, garatu behar ditugu sistema alternatibo berdeak eta berriztagarriak, baina energia nuklearrarekin badakigu ez dagoela zalantzarik. Onartezina da, hor barruan sartu izana, diru laguntza publikoak bideratuz, ez? Pentsatzen dugu hondakinen inguruan arazo larria dagoela, baina ez gaur egun. Ez dakit zenbat, 1000 urtez egonen den arazoa izanen da, eta ez dago modurik, ez dago konponbiderik momentu honetan horretarako. Orduan, zalantzari gabe ez diogu zentzurik ikusten, baina horretaz aparte, eraikitzeko epeak eta eraikitzeko aurrekontuak eta desastre bat izaten ari dira. Haiek enpresek iragarritako berrietatik gero errealitatera, asko urte gehiago pasatzen dira, asko inbertsio handiagoak egin behar dira, ez da errentagarria, gaur egun energia berriztagarriak asko errentagarriagoak dira, zentzu ekonomikoan eta noski inguru hori giroari begira, eta gure ustez hori izan behar da bidea, eta ez atzera begiratzea eta 20. mendeko energiei begira egotea. Energia horiek isurtzen dutelako CO2 eta gure planetarako zalantzari gabe txarrak direlako. Bueno, gaurkoan baditu nola bere biziko garrantzia duen politikan ezkerreko bozka guztiak ikusi dugu hor Estatu Espainoleko Castilla y Leonen, nola ultraeskuinak goruntza doan eta hortaz nik uste dute ausarketa bat egin behar dugula. Jende guztia zuzen ere, estatzeko ze egoeratan gauden eta ze lehentasun eman behar diogun fascismo horri aurre egiteko. Hau izan da guztiak gaurkoz, eskerrik asko beste behin zuen arretagatik eta hurrengo asterarte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.